ondakin biketan ingo genuela apustu sistema eraginkorren aldeko duna, entzutzen dira tezatuko alde. Guk nahi duguna da, pixka bat irauli, baina arteko ematen zian jasotze datuak edo berziklatze datuak. 30 inguruan bueltatzetik, 70 gorako emaitzetara iritsi nahi dugu ere, beste herritan ikusi da jarri den lekuetan ere emaitzetik ematen nahi dela, eta guk ere nahi duguna da, helburu horietara iritsi. Datorren hastean ingo da banaketa, martxoak 19-tik 22 bitartean, eta banatuko dira 4 kubo. Bi izango dira marroiak, bala 7 litrokoa, aireztatua da, eta hau erabiliko dugu sukaldeko etxean poltsa konpostagarriakin. Poltsa konpostagarria betetzen danean, pasatu beharko dugu beste kubo marroi hontara, 20 litroko kubo marroia, eta hau da erabiliko duguna zintzilikarioan uzteko. Kale atera beharko dugun kuboa hau izango. Bestea, kubo urdina eta tapa horia daukena, hau kubo mistoa izango litzateke, eta erabiliko litzake bai ontziarinak eta bai papera ateratzeko. Bakoitza dagokion egunean eta ikutegian. Eta bestea, grisa, 20 litroka baita, eta izango litzake errefuxiarentzat. Orduan, guztira banatuko dira 4 kubo. Eta ikusten duzuen bezala, hau izango litzake bakarrik etxean utzi beharrekoa eta kalea eta beharrekoa 3 hauek. Bakoitza dagokion egutegian. Banaketa izango da, datorren asteazkenetik larunbata bitartean, martxoak 19, 20 eta 21 goizeko 10-etatik ordu batean eta arratsaldeko 6-etatik 9-eta, eta larunbatean 10-etatik ordu bitar. Bekobide kalean daukagun udal lokalean. Banaketa orokorra dagoen asteazkenetik larunbatean. Bakarren bat ondo eziko, herritarren bat ezingo alo azaldu, ez dakiz zer, hortan ez da uniongo arazore, baizu. Nik ez zindet alakuza eta etxera nire eramango genioke, esango kit, eroten da bitzen zaioke. Urron bazen da horrenako, ontziak eta sortak eta kubok eta jara banatuta da horretan, asmoa dugu apile den biziko aste horretan. Astea. Ez dugu eguna zehaztu nahi, bada espada... Egokin izango ditzake batean astea, baina zehatz esango dugu bando bidez jakinen aziko. Arako honetan, eta kasiko. Ikusitako banaketa nola dikoa, esatorren arabera,